etorri World of Warships zuzeneko honetara, beste egunetan arazoak izan ditu zuzeneko egiteko, batez ere guztutik gaten bueno, egun bat izan zen, arazoa zeudela orokorrean zuzeneko egiteko, eta aparte apurua itxasuntziekin bataia egiten. World of Warships doainik den joko bat da, eta beste joko batzuk ere antzekoak direnak izan daitezke World of Airplanes, World of Tanks edo World Thunder. World of Airplanes adibidez orgaintzen duzu hegazkinak, World of Tankeak eta World of Thunder apur bat mixa tankeak, hegazkinak eta itxasontziak. Eta badago gero beste aukera bat, joko honetan direla erabiltzea urpekariak. Baina, hori zuzeneko honetan uste dut ezin izango dela. Ekarri, baina kanalean izango dituzue ziurazki partidaren bat gutxienez bat. Urpekariekin gaztea eta hau ere izan daiteke este modu bat esateko hundir la flota, baina zure itxasontzia kidarituta. Ordean, trianguloak direnak dira destruktoreak. Destruktoreak dira itxasontzik azkarrenak, torpedoak dituzte eta gehien sufritzen duten horietako da. Marra bat dutenak soilik, horiek dira kruzeroak, horiek ere torpedoak dituzte eta nahiko ondo irauten dute guda osoan zehar, eta gero marra dituztenak dira akorazatuak, eta hauek dira tankak modu, nola baita esaten. Eta, artilleria principala oso boteritsua dela esan bat. Eta helburua da 1000 puntutera heltzea. Goien ikusten dituzuen bibanteratxea da. Eta hori lortzen da bai etxaiaren goterlekua hartuz, mapan ikusten duzuen borobil hori ingurriñagatekin karratu bat erdian, eta itxasontziak zuntzitu. Akorazatuak zuntzitzea, beti gehiago ematen ditu, eta kruzeroak gutxiago eta gutxiago. Eta dutuko gazkin bat apur bat inguruak mia Kansokuki, hakkan! Gero, saguaren botoiarekin, hobeto apuntatzeko eta bar, eta mantentze bat dugu ikusten duzue distantzia. 100 kilometrotan den arriskutsua eta zenbat segundu beharko lituzke horra eitzeko. Eta bar, horrela, itxasontzi asmatzeko aukera gehiago izaten dituz. Adibidez, hor dago itxasontzioa, horrela egiten gutxi gara bera, amiko dugu, hemen naiz eta desagertu den. Vale, esperientzia lortzeko joko honetan kontua ez da zenbat itxasontzi suntzitzen dituzun edo urperatzen dituzun. Baizik eta zenbat puntu min egiten duzu. Zenbat eta puntu min gehiago, askoz ere gutxiago. Zua itzaltzeko Vale, hor akorazatu bat. 大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。 Ikusiko dugu egingo dugun, hori goian agertzen da. Eta gero agertzen dizu lortzen duzun 観測機起動中だ。 eta M-arekin
aukatzen zu leku bat eskerreko botoiarekin, zaguarekin eta baten zara alde batera. Eta te apur bat bizitza hori errekuperatzen joateko eta batzutan tiroak ez dira asmatzen, ez eta matematikak erabili batzutan hori berdin. A ver, kainoiak. Eta gero ikusten duzu beste itsasontzak eta basentzuk diren. Kainoak badiru dezutela. Eta gero jarri dut hizkuntza japoneraz erdaraz, eselako Espainiako erdara. Ahora Gil guztiotik jasotzen nahi mina, 2000 puntu mina egin ditugu.戦場に火災が発生。消火を任せる。自動航行モードに移行。Bueno, eta suntzitu gaituzte, 2000 batea jarraituko dugu. Aurrera, beraz erendik, bataia irazteko aukerak badaude. Edo, agian, hori ja, ez dago nire esku. Jarraituko dugu akorrezateko. Okatzen gaso honetan. Kongorekin. Izatez nire itesontzi honena. Gero, esperientzia lortuta itxasontzia hobetzeaz gain, tierra zigotzen zara. Zematen eta tierra altuagoa, itxasontziak boteratxagoak. Dira, eta gero apur bat hauekin praktikatzea. Gero ere, egin dezakezue, nahi duzuen nazioa aukeratu, esaten adibidez Alemania, Japonia, Ingalaterra eta nahi duzuena, eta nahi dituzuela erabili hegazkin untziak. Jokatu barko zen nukete, zenbait partidatxo itxasontzi normalekin, hegazkin itxasontziak desblokeatu ahal izateko. 戦闘開始。我々はアドミラリモードに相手してやろう。Lehenengoz ez ditugu ikusi hegazkin itxasontziak. さあ、相手してやろう。Batez ere gero lortzen baduzu, nahi duzuen itxasontzia eta horrekin disfruten nahi baduzu, horrez dago arazorik. Gero, zure aliatu bat nahi gabe jotzen baduzu eta bat, gero penalizazioak ere izango dituz. Ohikoa eta normala den moduan eta maniok dut Japonia izatez kantai kolekzio animeren erruz. Eta niritasontzi guztokona, okasionetan izango ditzateke Kongo, orain erabiltzen nahiena. Eta beste itxasontzia izango ditzateke Fubuki, gero urrengo partida eraliko da, eta hori da destruktorea. Apuntu, abiadura handienekoaz, eta puntuan izan da eak orasatua dela, orasatuak oso eskarrak ez dira. Hori tanketan ere erditzen da ez da berdin, harin bat edo tanke astun bat.
beste itxason bat. Jargo gazkina. Eta egiten 観測機 behar 発 duen. 艦 A ver, laguntza bat dugu. 援護しろ Ia. Vale, apuntua lortzen eura. Vale. Itxasontzi pila bat daude. Joango gara beste toki batera. Hor asko sufrituko dugula. 霧の艦隊へ次ぐ援護射撃を任せた A ver, egun da momentu bat egon gara nahiko tiroa jasateko momentu oso arriskutsu batean. Egia da, gehienak direla kruzeroak eta orduan arazorik ez genukeela izan behar gehiegirik. Gero egiten badutzen zu kontzentrazio handia, orduan arazoak izan ditugu. Beraz, hemen erabilita ingo dugu buelta. Ikusi naute eta orduan hasiko dira tiro egiten. Izatez, puntu gehiago lortuko dituzkete, ni sustitzen banaute edo horrengokoa den itxason. 自動航行モードオフライン手動航行に戻す前回索敵範囲を拡大敵を探せ観測機起動中だ Ematen diogu. Vale, zegoenea burgatzen ari gara. Oraingoz irazten ari gara. Baina B puntua dugunez, segunduro gauza gehiago egiten dugu eta 戦場に火災が発生消火を任せる 大丈夫だナノマテリアルによる修復が完了した Tapi kok orain eurak lortu helburua. Beraz, eurak joango dira aurre. Destructore bat egin. Kuratzeko segundoa eta 前方に魚雷確認クラインフィールドを展開 Vale, les dugu bateria se van. Esto cagada. Batzutan horrelakoak ere gertatzen dira. Zuhor! Daitezke, zuen nire tiro egiten. Esaten adibidez. Horra bada espada. Buelta emango badu ere eta... 前回優先攻撃目標を指定する 右舷にタナトニウム反応魚雷接近中だ Torpedoak datoz. Oseatuko... Vale, ez dira heldu. Sorte izan dugu eta torpedoiek gure ganez dira heldu. Bueno, akoresatu garenez nahiko ondo erango dugu batalla.
Caldera. Vale, torpedo que es ir a ella. 援護射撃を頼む。分かった。 A ver. Batería principal, a ver quién se toca. 全艦優先攻撃目標を指定する。 Tokiz bertara apuntatzen dut horrela agian baten bat emateko aukera izango dugulako eta abar. Eta batzutan bertu ze desasmatzen. Azkenean berriro ere. Bere planeta. 観測機発艦。 Zure hori esmatzen badugu agian lortuko genuke eratzea herri honez. Ez dugu eman. Arrokago besteko balekunak izan ditezke. Batzutan ezinezkoak dire tiroak ere lortzea posible dela. 観測機起動中だ。自動航行モードに移行。 Irasteko puntu gehiago aktualizatuko. Korazatu bat toz.私たちの艦隊が優勢だな。霧も甘く見られたものだ。自動航行モードオフライン。手動航行に戻す。 ateratzen baldin bada lakito zaude. Ematen dio baten bat. Apurua zentratuko gara. Ez gaude txartu bizitzaz.
票を指定する。私たちの艦隊が優勢だな。霧も甘く見られたものだ。勝利は目前だ。残りも蹴散らしてくれるわ。自動航行モードに行こう。Si hay algo que no. Deberéis ver el logo. Wow, vale, hubo un lado. 観測機発艦。Eta agian bizuen artean harrapatzen badugu. Nada, echar nada en bastante. 戦闘終了まで残り5分。Está apurado ya los enlaces. Y agresante da crucero va, crucero va, destructor va, deteniendo la estación de ese. Vale, 観測機起動中だ。Itxasuntxua gurea da. Gainera beste itxasuntxua dago beste puntan amona esatu izateko zautuko. Izatez berdin zaiogu. Valiera siguiendo. Itxaro. Hartuko dugu. Lehen agin dugu. Gero bai hartuko dugula.
Destruktoreekin ez naiz oso gongatzen. Beraz ez itxarron hemen funtsezko ose. Vale. Destruktoreak, cruzeroak, akorazatuak eta hauek dira hegazkin ontziak. Eta bengo ziz dago. C-puntura abiadurarik handien.我ら霧は兵器だ。それ以上でもそれ以下でもない。Ni torpeekin asmatzea nahiko zaila den gauza horietako. Eta bestitzen ontziak adibidez beste destruktorea lagundu nazaki. C-puntu hori lortua izateko eta aurrez. Atzetik, beste destruktoreak izaten da bien. Jarriko du abiadura handiagoa. 重力支援陣緊急出力フルパワーだ。Japoniarrak itxasontziak erabiltzea. Eta entzuten den hau japonieraz esatea uste dut gehiago merezi du. Abiadura gehiena 27,9. Hiru punturekin. Bada espada. Protego espada botatzea ere batzutan gauza ona da ezustean arra du ezaitzaten eta botatzen badu gero etzen bagara arrartez belduko baina izkutatu gaitezketeari eman da スモークを展開。スモーク展開完了。大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。エンジン出力を通常体制に移行。戦場に火災が発生。消火を任せる。Bueno, ahora zituen gauza bat pentsa zer den. Eta submarina dauka triangelitzen artean beste garratitxo bat. Tengo partido. Esto lo queda bancada. Eta bar.
hegazkin untzi bat dauka. Hor daukazu hegazkinen untzia. Eta hemen biako basatu eta dut zuen. 戦闘開始。我々はアドミラリティコードに従うだけだ。自動航行モードに行こう。 Apunturas, esto es sí. 各艦に次ぐ指定エリアへ急行しろ。アドミラリティコードの命に従おう。 Basatu izan da ez itxaron oso eskarritzea. Batzutan gertatzen da, beste batzutan ez da zertxo ere gertatzen. Vale. 観測機発艦。 Hortik akorazatu bat dago. Baina horretez gara etxea. Zenbat eta urrunago zailagoa da, eta hori. Ez nahi hori Luciferri egindako min hori gaitik. Suposen hori izan dela, bi horien artean izan den. Orduan gero, puntu negatibak esperientzia puntuak regaltzen duzu. Orokorrean izan nahi da puntua. Baina nosbait ikusitut batalla. Esko gatzen dugun bitartean, interneten. Pertsona jate bezak ezo gaitik hegazkinen itxasontziari eraso egin ziola bere taldekoa. Bere taldekoa zen. Hegazkin itxasontziari eta duantxe egin zuen hegazkin itxasontzia neratzen zuena, itxasontzi hori berari eraso egin zuen itxasontzi.自動航行モードオフライン。手動航行に戻す。観測機起動中だ。援護射撃を頼む。援護射撃をlortu. 私が相手してやろう。霧なら当然の結果だ。よくやったな。Etorri gatutxo. Mira, agian kale egiten dute. Gertatu daitekeela. Gauzatxo hauek gero nahi duten moduan biltzen direnez. 全艦、目標に攻撃を集中するのだ。 Ja, bueno, min askorik ez dugu jaso, zero bat egon. Hori kentzen du gorditik. Akorrazatua dena. 私が相手してやろう。 Guretzat hobeto. Akorrazatu moduan ulertzen dira. Gero jendeak ies egiten badu,
orduan komeria. Hmm. 戦場に火災が発生。消火を任せる。大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。戦場に火災が発生。消火を任せる。私たちの艦隊が優勢だな。霧も甘く見られたものだ。自動航行モードに行こう。Vale, visiro tengo que era un chico. Sappijuak. Custodian batalla. Ahora batalla normal va a tener. Ahora son que si se pegó. Gero batalla bukatzen gauza begiratu nahiko nuke. Experimentu bezala, ez dakidako zertatuko den. Eta zer ez. Batalla hasi. Mapa hauek behintzat oraingoz irlak eta bat ikusten. Dago mapa bat dena itxasoa dela, itxaso zabalean oinarrituta dago. Eta hori apur bat estresanta.戦闘開始。我々はアドミラリティコードに従う。相手してやろう。さあ、相手してやろう。Bizkan harria dira hartzen eta bat. Baina bueno.
観測機発艦。 Isa tuli äsken oli jotakin olla. Se puntua ei pariskutsua edessä tekee. 自動航行モードオフライン。手動航行に戻す。自動航行モードに移行。 Tästä kohdassa tuoda aurinkoa. Stalingrad. Mochuki Migutara. Groninga. No le voy a corazar todo atento. 観測機起動中だ。全艦目標に攻撃を集中するのだ。分かった。 I suoi tiri neri. Guztiok. 戦場に火災が発生。消火を任せる。大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。 Pongo la sendatzen. Itxasontzia beda dugu putara. Etxera pongo. Caldera. Vale. Check. Arriesgatu beharko naiz. Vale.艦艇部に被弾。急激に浸水しているようだ。小賢しい。
大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。手法損傷、修復は任せだ。戦場に火災が発生、消火を任せる。敵駆逐艦を沈めた。次に行くぞ。観測機発艦。Ahí. Que era el saque. Vale. Esa pintura. Diverse edo handiago itxasuntzak erali behar direnez. Izango dut. Este fútbol privado.我ら霧は兵器だ。それ以上でもそれ以下でもない。光はドリだ。Zer hartzen dugu.
左舷から魚雷が接近。スモークを展開。私たちの艦隊が優勢だな。霧も甘くスモーク展開完了。主砲損傷、修復は任せた。勝利は目前だ。残りも蹴散らしてくれるわ。前方に魚雷確認。クラインフィールドを展開。勝利は目前だ。残りも蹴散らしてくれるわ。エンジン出力を通常態勢に移行。異常な行動は粛清せねばならん。お前にはペナルティが課された。スモークを展開。スモーク展開完了。重力支援陣緊急出力フルパワーだ。戦場に火災が発生。消火を任せる。大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。
勝利は目前だ。残りも蹴散らしてくれるわ。 Lo tengo ahora. No, vale. Batalla. Mucho premio itxasontzia da. Hau da, jorraintzen duzun itxasontzia.我ら霧は兵器だ。それ以上でもそれ以下でもない。観測機発艦。自動航行モードに移行。 Itxasontzia hori daude. Esa risa. Euría sí lo da. 観測機起動中だ。 Tengo esgaituzte ikusi. Gara hitzen. Hemen falta diren pertsonak eta bat mugitzen eta egiteko joko apur bat benetazkoa dena.
B bat bi hiru eta A bat bi hiru inguruan edo beste aldera. Dituzte, vale. Baina ez aldu azala hartza izat aurretik. Zintzi baten. Baina gara hintzen. Horrantz. Horriak horazatu izatea garrantzitsu izan. Hon beste aldera. Vale. Ni esan duen ningun horretan daude hor dagoelako torpederoak eta bar. Inguru horretan egon behar dira.観測機発艦。Batzuetan gauza gertu behar dira patxadas. Baina azkin horretrako bombarderoa. Lortzen badu gure negazkintza jentzia suntzitzea, batai erdia hobeto da.観測機起動中だ。
バッテリーはそうなってる。だからAgain, anti-aliasing. Vale. Vale, orada mapan ikusten dugulako.自動航行モードオフライン手動航行に戻す。自動航行モードに移行。Mira, se las machin dugu.観測機発艦。自動航行モードオフライン手動航行に戻す。観測機が撃墜されたようだ。
Bai. Zer momentutan gertatu da hori? Izango da apurua. Zer gertatzen den? Zer momentu den diokin aliatuari egitu bertzen. Bueno, joango gara Eritrarekin. Tier batek, itxasuntze batek. Ez dut ezer ulertzen. Dak esan bat gore egon beharko garen, lehenengo beste gauza. A ver. Grandi batean da, Itxi-zutzi, ez eguneko endatzen garen. Horrela partiari lehena ditzen dugun edo ez.混合型大戦艦一番艦混合 Aurrera. 行くぞ。 Bi itxasun hegazkinta sortzila, pasatu, crucero instruktora. Bueno. A ver. Bi aukera ditugu. Alde batetik uste hau hemen gure itxasontzia berreundu desatela. Horren lan agian altzatzen digut sartzi hori ez duela ulertzen.
no dugu abiadura. Bestela arazoa gertatu ezkelako eta ara horran 自動航行モードに移行 自動航行モードオフライン手動航行に戻す 自動航行モードに移行 自動航行モードオフライン手動航行に戻す A ver. Ariel. 左舷から魚雷が接近 Se me va a ganar el lugar.
いるね。ナイス。じゃあ自動航行モードオフライン手動航行に戻す。手法損傷、修復は任せた。大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。敵艦隊が優勢。我ら霧が負けるだと。That's in the混合型大戦艦一番艦混合行くぞ。教えてやろう、霧の戦いというものを。私が相手してやろう。自動航行モードに行こう。Dos. Força daqui.観測機発艦。自動航行モードオフライン手動航行に戻す。全艦優先攻撃目標を指定する。霧の艦隊へ次ぐ援護射撃を任せた。
観測機起動中だ。窓口や。わっせん。Just ada nolak tuh, soalnya ada cerita. 霧の艦隊へ次ぐ援護射撃を任せた。重力子エンジンにダメージ。足止めのつもりか。大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。褒めてやろう。見事な戦いだった。私たちの艦隊が優勢だな。霧も甘く見られたものだ。目標に攻撃を集中するのだ。全艦優先攻撃目標を指定する。アドミラリティコードの命に従おう。戦場に火災が発生。消火を任せる。大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。全艦優先攻撃目標を指定する。観測機発艦。
Primero Arantxa. Txendatzen garen bitarte. Vale. Itxasuntxe erdia gutxi gara ere sentatu genezake.勝利は目前だ。残りも蹴散らしてくれるわ。自動航行モードオフライン。手動航行に A ver, 戻す。 pasentxe sartu behar da. Taktiko ere bada. 観測機起動中だ。自動航行モードに移行。 Este es lo punto que se podía gurear. Apurro puntu erratzen naiz eta ezin du. A ver. Ez diote asmatu. Vale. Vale, vuelta. わかった。 A ver, vamos. Vale. Portura gatos berriro. En principios. Gato. En su cosa desde Vale, gato es necesario. Mira, horretuko dugu nagato, zuzenekoari agur esateko, eta abar.戦闘開始。我々はアドミラリティコードに従うだけだ。
bizitza gehiago, gerraldagoa bizitza gehiago.観測機発艦。支援攻撃を要請。アドミラリティコードの命に従おう。harta el chiste. Este es el grupo 自動航行モードオフライン。手動航行に戻す。自動航行モードに移行。 Caminadura vera. 観測機起動中だ。そこへの進出は不要だ。そこへの進出は不要だ。Igual es marcha, nene. Supongo. そこへの進出は不要だ。 Por... Chivolavera. Ikutara. Bere tierrak nabaritzen dira potentzia eta guzti hori.
の戦いというものを。そこへの進出は不要だ。観測機発艦。Tan.観測機起動中だ。Perfeito. Quando guardo una borrata. 自動航行モードオフライン。手動航行に戻す。戦場に火災が発生。消火を任せる。大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。戦場に火災が発生。消火を任せる。
Pilcuítara. No tengo una estructura. Uso. Bueno, la avisan de los que he visto que se suelen.